lagun batzuek eskatu didate hemen Bilboko geltoki itxusi honetan eta taberna are itxusiago honetan zer gogatzen zaidan borroka hitza entzuten dudanean idazle bezala edo poeta bezala. Buratu zaidan lehendabiziko gauza da poeta bezala egin behar dudan borroka dela hitzekin egin behar dena. Baina borroka hori ere ez dela borroka zaila edo borroka komplikatua. Kasurik onenetan, kasu guztietan hobesan, borroka hori atsegin iturri da, plazer iturri da. Borroka hitzarekin jolastuz buratzen zaidan urrengo gauza da, euskaldun bezala, euskal idazle bezala, euskaraz idazten duen idazle bezala, hor dagoela beste borroka bat. Edo bi, idazle bezala bat, euskaraz idazten duen persona bezala beste bat. Eta hirugarrenez, identitatearen kontu horrekin jarraituz, ze azken finean poeta norbera bere burua definitzea poeta bezala, edo norbera bere burua definitzea euskaldun bezala, identitatearen esparrura eramaten gaitu, nahi gabe, eta identitatearen esparru horretan badago hirugarren hanka bat, nire kasuan beti aipatu behar dudana, eta da gehi bezala eraiki aldudan edo dezeraiki aldudan identitatea. Beraz, borroka hitz egin behar baldin badugu identitatearekin egin behar den borroka edo bai identitatea eraikitzeko baita identitatea deseraikitzeko ere importantea dela, ez? Hiru adar hoietan gutxienez, idazle bezala, euskaldun bezala eta gehi bezala. Eta nik uste dut honekin dana esan da dagoela ja. Edo bitan esan behar baldin badut, ze badakizute niri gauza batzuk bitan esatea gustatzen zaidala, errepikatu egingo dut. Identitatea eraiki edo ez eraikitzeko borroka etengabean bizi naiz edo bizi gara guztiok.